Kaixo, Koldo naiz eta Euskara Okei kanala da, Euskara Zuzenaren kanala. Behar da noizbait entzun edo irakurri duzue, Euskarak oraindik gordetzen dituela oso aspaldikoak diren hitz batzuk. Nondik eta paleolito garaitik gordetzen dituen hitz batzuk. Horiek dira aiztoa, aizkora, aitzurra eta aizturrak adibidez. Denek aitz zati hori daukate eta horregatik 20. mendean bertan zenbait adituk proposatu zuten behar bada harri hitzarekin zerikusia zutela eta beraz harrizko tresnak ziren garaitik zeukatela izen hori. Baina gaur egungo hizkuntzalariak ez daudean hain seguru. Hasteko aitza eta harria ez dira gauza berbera, eta erreminta horiek harriz eginda egongo ziren, ez aitzez eginda. Aitzak arkaitz handiak dira. Bestalde, proposamen horren arabera, euskerak hitz horiek mantentzen zituela azkenengo 5.000, 6.000, 7.000 urteetan. Eta aldatu gabe hitzak mantentzea hizkuntza batean oso zaila da. Eta gainera ez dakigu duela 5.000, 7.000 urte hitz egiten zen hori, euskera zen, euskeraren aurrekoa, euskeraren aurrekoaren aurrekoaren aurrekoa edo zehazki zer zen edo non hitz egiten zen ere ez dakigu ezer. Gero bestalde badira proposamen alternatiboak ere. Adibidez, Koldo Mitxelena hizkuntzalari handiak ere 20. mendean proposatu zuen aizkora hitza egiatan latinetik etorri zitekela seguruenera. Latinez bazegoen askiola hitza aizkora txikia esateko eta bilakera nahiko normala edukiko luke euskerara L hori R bihurtuta, zelutik zerura pasatzen denean bezala, beraz askiola, askiora, eta iaren metatesia aizkora. Metatesia da lekuz aldatzea bokal bat kasu honetan. Gero bestalde, beste posibilitate bat izan liteke adibidez aizto hitzaren kasuan to hori txikigarri izatea, txikigarri bat, gaur egungo txo hori erabiltzen duguna. Orduan izan liteke baina orduan zer da aitz hori, harri txiki bat, ez da batere segurua. Bestalde, aizturrak hitza guraitzea esateko erabiltzen dena. Aizturrak tresna ezinezkoa da harrizkoak izatea. Besteak izan zitezkeen, baina aizturrak ez behintzat. Orduan, gaur egun ez gaude batere seguru, benetan aitz forma horrekin hasten diren hitz horiek benetan hain zaharrakote diren eta benetan harrizko tresnak ziren garaitik mantentzen duten izen hori. Hor daukazue, beraz, beste mito bat, oraindik ere argitu ez dena eta argitzea oso zaila izango da, ez daukagulako konparatzeko modurik beste hizkuntza ahaidet batekin, eta, hor daukazue. Nahi baldin baduzue, honetaz informazio gehiago, badago, Euskaltzaindiaren web horrien adibidez badukazue, euskararen hiztegi historiko etimologikoa. Eta bertan ikusi dezakezue hitz hauei buruz gaur egungo adituek esaten dutena. Ondo izan, gero arte.